egia esan da oso pozik, zeba urtia oso gogorra izen da, minakin bizitzia oso gogorra da eta urte guztia minakin ibili naiz. Banakin gauzak oso ondo inbernitun, nire eskutan zeuden gauz guztiak, ez? Eta horrela izen da, udara guztia kriston prestakuntza inda fizikoki ondo sentitzeko, horrek lagunduko zian buruz alnun ondo nena egoten. Horrela aiatu naiz Kaliforniara eta gauzak oso ondo erten dira eta horrek kriston poza ematen dira. Bueno, guretzat Aitor familiakoa da, basketin familiakoa da. Azkenengo urteetan basketimeko aterkipean daukagu. Alde batetik, bere emaitzak hor daudelako, sei aldiz munduko txapeldun, eta beste alde batetik, berak erakusten dituelako badaukazala gaitasun berezi batzuk, ezta? Dinot, bere ibilbidea, goi mailako ibilbidea, zentzu baten zailtasunez betetako ibilbidea izan da, gehien bat azkenengo urteetan bere desgaitasunaren inguruan, eta orduan, gu kontutan izan da guretzako kirol egokitua lehentasuneko nolabait kirola dan, arlo paralimpiko hori, bera zentzu horretan erreferentea da emaitzak dituelako, berak era serio baten eta era profesional baten bideratzen duelako bere kirol ibilbidea eta bere egunerokotasuna, eta guretzako bera da gure enbajadorea zentzu horretan. Bueno, Australian olatuak oso luziak eta onak zian, hori bai, kriston korrientea zegoen. Nire kadila Juanito oso ondo moldatze zen han uretan nahi ondo eramaten, horrek kriston laguntza eman zian. Gero Hawaiian olatuak oso desberdina zian, olatu oso gutxi sartze zian da indar gutxikoak, eta arraunian gogorriten min hartu nun, endoi bapuskatu nun, eta horrela izan da, uste nun finalian ezingo nula sartu ureta, eta sartu nintzen da bigarren geratu nintzen, orduan pozik, eta geratzen zen azkeneko txapelketa, eta horrea bai nakala pentsatzen nun ondo prestatuta joan behar nula, eta leina guztiak hori indet, ez? Fizikoki oso ondo landu, zeba fin egon behar nun, eta gaina ni baino gazteoekin txapelketan sartzeko eta bere mailan egoteko, uste nun oso fin egon behar nula, kriston lan egin dut, eta gero prestakuntza bai, tablak, bai nire eskutan zegoen guztia ondo prestatu dugu, eta horrela uste dut ertan dela hori ez, irabaztea ez. Niretzako Kelly Slater bat bakarrik handago, Kelly Slater mundun daun surflari eta histori guztian usten dut surflari honena izen dela, eta kostakoa beha bezalako bat hain ona ertetzia. Nik beti nago pentsatzen zemat nola gustako zaidan Kelly Slater bezalako hainbeste txapelketak irabaztia gustako zaidala, baina ez zait asko gustatzen honegataz hitz egitea, zeba momentu hori aiatu arte nahi oetez hitzein, zeba azkenean aurrena hain inberda eta gero hitzengo du horregataz. Gure helburua azkenengo ziklo honetan bai hori izan da, ezta? Egia da, kirol egokitua guretzako lehentasuneko kirola edo esparrua dela. Gu kirol egokituaren bilakaerarekin bat guk ere asko ikasi dugu zentruan, bai zerbitzuak eskaintzerako orduan, bai diru laguntza fokalizatzerako orduan, ikasketa partekatu bat izan da, eta gure asmoa beti da kirolarien inguruan dagoen sarea edo taldearen parte izatea, ezta? Kirolariak ibilbide honetan euren baliabideak kudeatzen dituzte eta guk nahi duguna da, talde horren parte izan, jarraipena edo guk eskaintzen ditugun zerbitzuetatik kirolariak bere ibilbide horretan emaitzak lortzen eta mundu mailan eta nazioarte mailan parte hartzen jarraitzea, hori da gure helburua. Babesleai aurreneko gauza ingo detena da eskerrik asko eman, bai basketinekin hasita, laborala, fundazio, salto fundazioa, bai Pukasei, bai Orka, bai Ternua, eta beste sponsor txikiak dazkatena, zeba beraien laguntza esman haukan ez nun aurre eramango seguru, zeba azkenien zirkuitua oso galestia da eta beraren laguntzakin olako gauzak
ekartzen dira etxea, ez? Eskerrik asko nahi diet eman sponsor guztiei, eta hau irabazteko beraiek horre onda, hau nik ez dut nik irabazi, beraiekin irabazi dut orduan. Eta zezangoet hori, taldia beti eukidet proiektu guztietan talde bat nerekin ondana beti, nik bakizu proiektu asko egiten ditutela urtean zehar, eta danetan beti talde badakat. Eta itxio izan da, talde hori guandikan garrantzizkoa da. Eskerrik asko talde guztiari, bai familiari ere bai, zeba azkenian horiek danak horre onda, kriston laguntza da eta indarra eta hori, eskertzeiet danei asko.